Kaixo danori, aurton COVID-19ak eragin izan dozkun osasun krisialdia dela eta ezin izan dotzegu emon bukaera Mungiako Agenda 21eko ikasturte oneri. Urtero egiten izan dugulez udal foroaren bitartez. Baina, mezu honegaz, udaletik gure eskerrik zintzoena emon gura deutzuegu zuotako bakotsari. Eskerrik asko etxealdi sasoi honetan erakutsi dozuen jarrera bikainagaitik. Eta eskerrik asko Mungia herri jasangarriago bat izan daiten proiektu honetan parte hartzeagaitik. Izan bere, garapen jasangarriagaz Mungiako udalak daukan konpromisoagaz aurrera jarraitzen dau eta jarraituko dau. Eta datorren ikasturtean ikusiko dugu elkar barriro. Eta ez ahaztu Mungia jasangarriago bat danon artean lortuko dugu.